gorputz batin biziga eta hau zaintzia ikaragarri garrantzitsua da. Gorputza zaintzin onurak norbea biziko jo noski, eta ez zaintzin ondorioke bai. Gorputza zaintzeko bide hortan, Ben Grenfield izeneko entrenatzaile eta kirolari amerikar bat jarraitu izan dut, aspaldi. Gauza oso interesgarriak aipatzen zituen, bere libururi buruz hemen hitz egin izan dugu, eta ikastaro bat antolatu du belleza y longevidad esaten dena, ez? Biziraupenan sekretu edo, itzuliko dutena, eta bertan aipatzen din hainbat kontu elkarbanatu nahi nituzke, bere funtsa oinarritua do dosi minimo efikazan edo gorputzak emaitza onena lortzeko berdun dosi edo denbora edo entrenamendu gutxieneko entrenamendun. 20 minutu, 30 minutuko entrenamendu dia, eta hainbat arlo lantzen du. Benetan interesgarria. Hitzeien aiga Ironman pila bat egin persona batetaz, kirolari aparta, lehenoztikan gimnasioko ibilbidea eta jarraitu izan duduna, eta bere belleza y longevidad edo edertasuna eta biziraupen hortan, edertasun hortan simetria da gehiena baloratzen duen atala. Simetria zer da esan nahi duna, norbeak jakingo beretza simetria zer den, ez du bilatzen ikaragarrizko muskulo zarraktun izaki moto hitze, ikaragarrizko konsumua, proteina pila berdu, energia pila berdu, bere biziraupeneako. Hone bilatzen duna, nola bateko helburu ekilibriun don izaki bat non urte asko bizitzeko, urte asko osasuntsu bizitzeko, urte asko gorputzan muitzeko aukerakin, elastiko, indarrakin, hainbat arlo edo hainbat atal kontu neukitan, bino, ekilibrio bat bilatuaz. Ez du bilatuko adibidez, igeriketa bakarra ikiaz, hainbat muskulo eta landuko dien, bino beste pila bat ez. Ez du bilatuko alterofilia bakarra ikiaz, hainbat indar kontuk eta landuko dien, bino flexibilia dira, igualez. Pixkatin duolako bilduma oso interesgarria. Eta detaietxo batzu bakarra emango ditut, adibidez. Bere premisa dela, edertasuna eta biziraupena maksimizatuko duten gutxieneko dosi eraginkorrenaz entrenatzen ikastia. Faktore erabaki horra bezala, indarra kontu neukitzen du, zientzilari pila bat daude honekin lanin eta urte pila bat amazki irakurtzen, ikasten, probatzen, eta bai indarra omen da faktore erabaki horrena urte asko bizirauteko. Indarra neurrian noski. Osasun fisiko aparta lortzeko, entrenamendu fisikoaz gain, errekuperazio eta mugikortasun errutinak egitea aholkatzen du. Aipatzen diun kontu dia egoera kardiobaskularra edo VO2 max deritzona, non bertan kontu neukitzen zenbat oxigeno arnastu zenezaken, zure bihotza gorputzea zenbat bonbeatu dezaken zenbat odol, eta zure muskulo zuntza zenbat odol xurgatu dezaketen mugimendun odoloi. Osea, parametroi kontu neukita, alako ariketak proposatzen juzte. Mitokondria iburuz hitz egiten da, nola aktibatu mitokondria gure zeluletan dakazkigun energia sortzaileoik, nola aktibatu, nola ugaritu globulo gorriak, sauna eta indar entrenamendun ondoren, globulo gorriak ugarituta ze onuratun gutzat, oxigeno gaio iristen zaigula, eta oso interesgarria da. Eraginkortasun metabolikoa aipatzen du, eraginkortasun metabolikoa da, gure gorputzak grasa zuria, grasa parda edo grasa arrea edo grasa marroia bihurtzeko dakan gaitasunai buruz aita hontan. Grasa zuria erabiltzen da, elikagaiak eta gordetzeko, almazenatzeko, hau da, gu lodi edo egiten diguna, persona bat lodilla dola edo da grasa zuri asko dakala. Wim Hofek bide hau lantzen du baitare, Wim Hofen eskutatik pasada hau, eta honek beste erabatea lantzau, dutxa hotz beruak itentu baitare, bino beste segundo edo beste frekuentzi batzukin. Zein da helburua, grasa zuri joi hotza eta beruan nasketakin, edo Wim Hofek hotzakin bakarrik jo, zuzenin grasa parda bihurtzia alden gehiena zertako energia bezala erabili alizateko.
alegia leno almazenatzeko erabili duguna normalki gehiegi, oan erabiliko da, oibea hartu eta trak erabiliko da energia sortzeko. Oso interesgarria. Baraua aipatzen du eta egunero 35 minutuko pasio bat ematia barauikan. Egunero 35 minutu. Hoi, entrenamenduaz aparte. Tabata rutinak aipatzen du eta Tabata rutina dia 20 segundoko ariketa eta 10 segundo deskansua, izumi tabatak sortutako edo deskubritutako edo, lortutako bilduma bat. Ariketa ezberdina sartzen dira bertan, normalki patata atope jartzen da, arnasare bai, eta zer da lortzen duen onura garrantzitsuenetakoa densidade mitokondriala areagotzen dula. Orduan, handikan energia gehiago sortu zen ezakela esango dugu. Kore entrenamendu daude, gorputzan goikaldin entrenamendu, non postura hobetzeko, lesiuk ekiditeko, bizkarra indartzeko, tabar, baliko zaituzten, arnasketa, deskompresio arnasketa oso interesgarria, lehenengo aldia nik hau entzun dutena, 5 handien errutina, dia izartzen barpik eta, ariketa ezberdina daude, non entrenamendu supermotela landu nahi duen, entrenamendu supermotelak gure gorputza poz-pozi jartzen du, ikaragarrizko abantaila jo. Sauna aipatzen du, globulo gorriak lortzeko, globulo gorri berriak lortzeko, eta horren oxigeno gehiago edukitzeko, eta gorputzan pixua erabilita, entrenamendu isometrikoa, gauza pila bat, mugikortasun metabolikun errutina, hit edo intensidade altoko intervalun entrenamendua, eta mugimendu aukeran edo rango de movimiento esaten denan errutina. Hau da, luzaketa estatiko, luzaketa dinamikuk, eta hankan mugikortasuna landuko entrenamendua. Ze esan honei buruz, nik hau zen hilabete bat nio gutxi xio planteatzen zuen, 21 egun gutxi bera, nik 100 inun eta lortu nun, onura pila bat. Mino gauza oso kuriosoa gertatu zen, zen nire pisua handitu inda, bai? Mino galtzak erori jentzaizkit, detailea, Bai da, leheno nakan grasa zurioi marroitu inda batetikan, bestetikan duten grasa kopurua gutxitu da, muskulua handitu da, neurrian handitu da. Oita politia ez dela, zela jarri orangutan ez dela, edo gorila ez dela, bizek eta neurrian, eta seme alabakin eta kirola iteko, launakin kirola iteko, gozada da. Eta noski, energia a tope. Bezigo.